egunon. Amaiak esan duen bezala, Bizipozako elkarteak zailtasun asko eta desberdinak ditugu eta horregatik sortzen gera, ez? Baina gure esperientziagatik esan dezakegu desberdin izateak zaurgarri bihurtzen gaituela. Lege hau, lege berri hau edo lege proiektu berri hau, aurrera pauso garrantzitsua suposatzen du umea erdigunean jartzea, bai? Baina gure zalantza zein da, hau nola bermatuko da lege hau aplikatzea. Honek zein aldaketa suposatuko du eskoletan, osasun zentrotan, gizarte zerbitzutan edo administrazio publikoko edozen lehiatiletan. Hobeto esan da, zer egingo da hartatzen gaituzten profesionalek lege hau aplikatzeko. Argi dago, talde minoritarioen inklusiorako herritarren sentsibilizazioa egin behar dela. Guk hau egunero egiten dugu. Eskoletako patioan, piztinetan, auzoko ekintzetan, toki guztietan. Baina utxune eta gabezi handiak ikusten ditugu hartatzen gaituzten profesional eta zerbitzuetan. Maiz, administrazioko zerbitzatetik kanpo geratzen garela sentitzen dugu. Adibidez, guztiok aisialdierako eskubidea daukagu. Baina herrietako kirol eta kultura eskaintzak gehiengo bati zuzenduak daude. Eta bigarren mailako herritarrak kanpo geratzen gera maiz. Genero identitatea, familia ereduak, kultura aniztasuna eta nazionartekotasuna, gaixotasunak, aniztasun funtzionala eta desgaitasuna barne biltzen dituen eskaintza bat nahi dugu. Hau da, errealitatea anitz guztientzat, pentsatutako eskaintza izan beharko litzateke, eta ez egokitu beharrekoa. Hau, soineko bat bezala da. Nire aizpasarraren soinekoa ni jantzi nahi badut, hau egokitu beharko nuke, zabaldu, estutu, handitu, txikitu, baina behin jantzita nabarituko da soineko hori ez dela niretzat. Bai, nabartzen da. Hezkuntza, kirola edo kultur eskaintzarekin berdina gertatzen da. Hau, hasieratik gehiengo batentzat bakarrik pentsatuz diseinatzen badira eta ahal den moduan egokitzen badira soinekoa ez zaigu txukun geratuko. Eta hau, bazterkeria egitea da. Argi dago guztiok merezi dugula soineko polit bat. Errealitatean hitz hauetan kasuak eta adibideak ugariak dira, baina gutxi batzuk aipatzea garrantzitsua iruditzen zaigu. Osasun arloan, eutanasiaren legea eta zainketa aringarriak gizartean landutako gai izan da, eta oso aurreratuak sentitu gara eta harro gaude horretatik. Aurrera pauso garrantzitsua izan da, baina zer gertatzen da heriotza ume bati iristen zaionean? Zainketa aringarriak helduentzako pentsatuak daude, hau lei de vida delako. Nola bermatu heriotza duina ume eta famili bati? Pediatriako zerbitzuek ez dute behar honi erantzuten. Umeen heriotza duinaren eskubidea ez dago bermatuta. Hezkuntzan bidegabekeri eta bazterkeri ugari gertatzen dira. Gure umeek bertan egunero 6-7 ordu pasatzen dituzte. Ia ez daudenaren denboraren erdia eta hemen gertatzen diren gauza guztiak sirimiri baten antzera busti egiten ditu ume guztiak. Ez da bakarrik baliabide teknikoak eta giza baliabideak gehitzea, baizik eta aniztasuna ulertzen eta onartzen duten profesionalak izatea. Nola hartatu egunerokotasunean trantsizioa egin duen gazte bati? Nahikoa da gaiaren inguruan urtean behin unitate didaktiko bat lantzea? Edo agian patioetan gertatzen dena indarra handiagoa izan dezake egunerokotasun horretan. Lanketa handia egin behar da, ume eta gazteekin lan egiten duten profesionalekin lege honek jasotzen duena betetzeko. Ez da bakarrik legea idaztea. Lege honetan faltan somatu duguna etxebizitzaren sarbidearen eskubidea da. Beharrezkoa ikusten dugu mugikortasun arazoa duten umeen kasuetan etxebizitza duina bermatzearen beharra. Momentu honetan dugun marko legalean hutsune handia dago gai honen inguruan eta bidegabekeri handiak pairitzen ari gera familia asko. Zer esan gizarte zerbitzuaren inguruan? Desgaitasuna duten umeek eta familiek ez dugu zorrorik. Ez Eusko Jaurlaritzako zerbitzu zorroetan, ez Aldundikoetan, ez da udalekoetan ere. Gizarte zerbitzuetan familiaz hitz egiterakoan, desegituretako familiak eta babesik gabeko adingabekoei zuzendutako zerbitzu eta laguntzak datozkigu burura.
Desgaitasuna eta menpekotasunaren zorroan aldiz, heldu eta adinekoetan pentsatuta eta diseinatutako traje bat prestatzen dute. Desgaitasuna duten umeen kasua, beti arautegietako azken koletiletan egokitzen dira. Eta zorionez, gutxi garenez. Gizarte langileek gutxi jakiten dute gai honen inguruan. Ez jakintasun handia dute hartatzen gaituzten profesionalek. Gure realitatea guretzat pentsatua ez dagoen arautegi batera egokitzen saiatzea ez da erresa. Guk ere guretzat diseinatutako soineko bat nahi dugu. Desgaitasuna duen adingabekoa bere osotasunean ikusi behar da. Ezinezkoa da hau bere familiatik at hartatzea. Eta argi izan behar dugu gure egoera desegituratuta ez bada ere oso zaurgarria dela. Lehen aipatutako beste errealitatea bezala, etxe bizitza arazoak, gurasoen lan arazoak, zailtasun ekonomikoak. Horregatik, zerbitzu zorroen barnean, ume eta familia hauek behar duten espezialitutako arreta da gure aldarrikapenetako bat. Legea idaztea ondo dago, baina hau guztia bermatuko duen sistema bat eraikitzeko baliabideak eta formakuntza beharrezkoa da. Berriz ere, paper errea ez izateko. Zer egingo da lege hau aplikatzeko? Laster, aurrekontuak datoz. Ze partida izango du lege hau aplikatzearen beharrak? Eskerrik asko zuen arretagatik eta zuen galderak edo parte hartzeak. Eskerrik asko zuei.